urtero Txaportillon ekitaldi bat egiten da, ez, 36ko biktimen inguruko gertaerak oroitzeko. Eta duela bi urte, exhumazio bat egin zen, ze Etxarriko hildakoak non zeuden ziur ez genekien, eta exhumazioa egiteko zegoen, eta Elrason agertu ziren, ez, ustezo Txaportillon zeuden hildakoak, eta bueno, horrek sortu zigun, bueno, alde batetik ba, poza, behingoz exhumazio hori egin zelakoz, baina bestetik kontzientzia izatea gure iraganaren informaziorik ez daukagula, ez? Eta Txaportillotik ona gaur egunera arte hainbat aro pasatu dira, hainbat gertaera, gauza izugarria gertatu dira herri honetan beste askotan bezala, eta horien guzien berri ez daukagu dokumentu batean jasota, ez da ikertu behar bezala, mapa hori, izen hoiek, sufrimendu hori pairatu zuten hoien izen hoiek ez daude jasoak inon, eta hori zor diogu gure iraganari eta gure orainari eta gure etorkizunari. Bueno, ba, txostenak hiru garai edo biltzen ditu, batetik alzamentua, ez, 36ko gerra zibilean edo alzamentuan gertatu zirenak, bestetik gerra ostea, eta bestetik 1960-tik gaur egunera arteko 6 hamarkadak. Era guztietako sufrimendua jaso dira txostenean, ez, direla heriotzak, direla erasoak, direla torturak, direla erbesteratzeak, direla gartzeleratzeak, direla inhabilitazioak, eta horiek guztiak jaso dira. Ze sufrimentua zari garela, dira pertsona horiek, baina dira pertsona horien entorno familiar guztia eta lagunak, eta gainera da nolabait sufrimentu bat generazioz generazio transmititzen dena. Guretzat hau da lan tresna bat. Ez? Lan tresna zertarako. Bueno, gure iragana ezagutzeko edo ezagutzen ikasteko giltza izan nahi du. Bueno, iraganari begiratu behar zaiolako gure gaur egungoa edo oraina ulertzeko eta dudarik gabe etorkizuna proiektatzeko, ez? Herrian elkar bizitzarako zubiak eraikitzeko eta gure etorkizuna ba, bakean, bizikidetzan eta askatasunean proiektatzeko nolabait, ez. Memoria ariketak egin behar badira eta iraganari erreparatu behar bazaio, egin behar da modu inklusibo eta transversal batean, ez. Ez bakarrik, bueno, sufrimendu edo biktima edo jazarpen batzuen inguruko ikerketa partzialak edo interesatuak, ez, baizik eta egin behar da ikuspegi orokor batekin. Eta gero bestetik polemika sortu da, ba, faltsukeria edo gezur baten gainean eraikitako ba, bueno, intentzionalidade baten ondorioz, ez? PPek esan zuen, mediatikoki eta izugarrizko bomboa eman zion, Etxarriko alkate izan zen Jesus Ulaiar, ez dela memoria mapa honetan agertzen. No, larria da, erabiltzea faltsukeri bat, gezur bat, horren larria, gainera biktima baten familiarren sufrimendua areagotzen duena, ez? Nolabait, eta erabiltzea biktimen eta sufritu dutenen figurak interes politiko batzuk defendatzeko, ez? Herrian honen inguruan lasaitasuna, interesa bai, galdetu, baina erabateko lasaitasuna, benetan, eh? Ez du olako zalapartarik edo tensiorik inolaz ere sortu. Eta oro har, ba, bueno, olako txosten bat egin izana eskertzen dute herritarrek. Kontuan hartu, jende gaztea, generazio berriek errealitate honetaz oso gutxi dakitela. Beraz, interesa eta jakimina, ez? Nondi gatoz eta zergatik gertatu da guztia. Ahotsa puntu bi.